Kompetitibo sentitzen zeanen, pena pixkat ematen dizu. Baina beste alde batetik, eharra da, hau zapore ehar batekin uztea, kirola. Baina, bueno, ez dut uste nire erabaki da ni bakarrik, ez? Erabakitzeare, uste behartut hartutako erabaki badala, da ezken, kontratu baten bukara jatzen zea, espezialista guztik esan dizue gauza bera, eta ez dut uste erabaki zure danik, ez? Uste behartuta zauen gauza bat egitea zoatzela, eta bon, hori ere gortxa marra da. Bueno, zer dut horren gero ikusiko dut, ez da erresa hori barneratzen bertati pasau gabe, baina, bueno, beste alde batetik, aurrena lasaitasun bizkat eman nahi dio nire gorputzei, azkenen 8 urte hauetan, eta batez bi azken hauetan, egur desente eman diot, eta aurrena rekuperau, lasai hartu gauzak, familiz gozau, eta gero, ez berriro replanteatuko dut asuntoa. Bueno, igandek ez, segura aski aje har batekin joango balako, baina astelena bai, ez, bueno, ja, haber zaparada hori ere pasatzen den, ikusten deun, ja ez daunen aste burun ezerre, aurrenekoa seguro gusto hartuko dela, baina seigarrena, igual ez zehose botako duela faltan. Azkenan etxen dan animo godi, ez, behaiek asko sufritu de, etorri dan honekin, eta azkenen kontu nintzen urte askotan asko gozau deula, ez, orduan, behaientzak hori gorra da, netzak hori, baina azkenen nire, horietan oinarritzen naiz, eta txekoke tristek ikustek ez dut garrazik egiten, ez, orduan, eskertza besteik ez dauket emateko, azkenen, eharrak izan di momentuk, momentu hauetan ebai, behai edien ere sustengu, eta horri utxiko diot. Bost final jokaitut, hiru txapel dauzket, nik ustet, hori gauze harra dela pertsonalki, baina, azkenen, indituten harremanak gauza gehiu asetzen dauela horrek, eta hori asko ze potentzi gehi daukela horrek, ez? Oain bukatu da, ni bakit ez ditela txapelik gehiu lortuko, baina harremanoik jarraituko dutela aurrera, ez? Orduan, hori ere gauza harra da.